lehengo urratsa berdintasuna lortzeko edo literatura parekide dantz ailegatzeko bada imakumearen ikusezintasun horrekin amaitzea, ez? Eta horretarako ba aztertzean orden liburutako protagonista nagusia. Ikusten duzun ez, 80ko hamarkadako korpusean datuak oso esanguratsuak dira, gizonak dira liburuen 160an protagonista nagusiak, eta emakumeak liburuen 115an. 2013an, ba, ikusten da, arrakala hori irauli egin dela, eta ba, datuan nahiko parekideak dira, liburu bat gehiago gizonak protagonista, baina bongo, berdintasuna hor dau, eta liburu saridunetan badirudi, ez, joera bat dagoela, saritzeko ere, edo ikusezintasun hori amaitzeko, edo prestigioa emateko, ba, emakumeak protagonistak diren liburuetan. Dena den, kuantitatiboki aurrera egin izanak ez du berdintasunik bermatzen, ez da irakurleek jasotzea eredu berrien eta anitzen transmisioa ez da genero estereotipoekin amaitzen denik. Ordan ba, beste aldagai batzuk aztertu behar ditugu. Hau ondo dau, baina alde batetik hemen orain aurkeztuko dizkizuet ezaugarri fisikoak, horri indarra eta edertasuna, ezaugarri psikologikoak, aktibotasuna, pasibotasuna, bikote hori, koloreak, ba, kolore arrosa eta urdina, etxeko lanak, zaintza familiarrak eta lanbideak aztertuko dituzue.